Bueno, nik uste egoera politikoa interesgarria dela, ezta? Batez ere talka nagusi bat ikusten dugulako bai Donostian eta bai Gipuzkoan, EAJ eta EH Bilduren artean, ezta? Inkesta guztietan plazaratzen da eta diskursoetan ere badago, ezta? EAJ eta EH Bilduk borrokatzen dute nagusiagatik Gipuzkoan eta Donostian eta aldiz berantzkako joera nabarmena dute bai alderdi sozialistak eta bai alderdi popularrak. Ikusi beharko da hor alderdi sozialistak ze puntutaraino daukan aukera ondoren aliantzak baldintzatzeko eta Podemosen sarrerak noraino baldintzatzen dituen ondorengo mapak, ezta? Ez du ematen ez Ciudadanosek ukiko duenik eragin gehiegi ez Gipuzkoan eta ez da Donostian ere. Bueno, nik uste dut partaidetza politikoa normalean handia dela gure lurraldean, handia izango dela oraingoan ere, badagoelako kezka bat politikarekiko, eta badagoelako batez ere mugimendu berriek, bai Podemosen sorrerak batez ere, ekarri duelako partaidetzarako grina hori, ezta? Eta emaitzak seguraski ez direnez eta ez dira izango beraiek nahi adina, baina horrek ekarri du benetan mobilizazio bat azkenean boto emailearekiko, ezta? Kezkak nik uste betikoa direla, kezka nazionala dago, eta azken garaian ateratzen ari da, eta niretzako hori albiste ona da, kezka sozialarekiko movida handiagoa, ezta? Eta hori niretzako positiboa da, azkenean paradigma kokatzen dalako ezker eskuin ardatzean eta ez horrenbeste ardatz nazionalean hauteskunde hauetan horrenbesteko eraginek ez daukana. Bueno, 2016 desokupatu sortzen da Donostian, badakizue, 2016 urtean Europako kulturriri burutza, ez, proiektua dago. Eta horren aurrean, nolabait, jendartean eztabaida eta erantzun soziala bultzatzeko beharra ikusten dugulako, elkartzen hasi ginen lagun batzuk. Eta zergatik, azken batean gure iritziz argi dago, lehenengo eta behin, 2016ko kontu hau hiri marka bat dela, ez? Bilbao Guggenheim bezala edo Gasteiz Green Capital eta beste olako hiri marka horiek bezala, hiriaren marketinga egiteko, ez? Hiri marketinga egiteko eta Donostia salgai jartzeko, ez? Donostian gai honen inguruan nahasmen handia dago, ez? Nahasmena, osea, eta engainua handia ere bai, ez? Gure iritziz. Beraiek makinaria propagandistiko eta mediatikoa handi badaukate martxan, ez? Eta urteak daramazkite jendeak hau barnera dezan, ez? Egitasmo bere egin dezan eta nolait, ez hori, denok zirko horren parte, ez? Ez dakit nola esan, espektakulo horren parte bihurtzeko, ez? Dena den, uste dugu badaudela ere olako ikuspegi kritikoak ere konpartitzen dituen jende asko dago. Alde horretatik oso nabarmena da, esate batero honek hiriaren turistifikazioa eta merkantilizazioa nola areagatuko duen, eta horren inguruan badago kezka, adibidez alde zaharrean jada turistifikazioagatik, masifikazioagatik eta arazoak sortzen nahi dira. Donostia azken hamarkadetan, hainbat udal gobernuk, bai PSOEkoek bati bat izan dira, bultzatu duten eredu hori horreide horrekin aurrera doala ikusten dugu, ez? Hiri garesti bat, guai dena, ez? Batez ere jende aberatzen zat, ez? Pentsatua, hemen, eta, bueno, guztio hori dala pixkate Donostian nagusi den eredua, ez? Nahiz eta badauden beste Donostia batzuk eta beste realitate batzuk edo. Donostiako emakumeen etxea da gune bat, dela 5 urte sortu izana, eta Donostialdeko hainbat talde feministen aspaldiko aldarrikapena izan zen gune hau sortzea. Orduan, emakumeen etxea da gune feminista, eta ezaugarri nabarmenena da bere kudeatzeko sistema dela ko-gestio sistema bat. Honek esan nahi du, kudeatzen dugula etxea, elkartea eta udalaren artean.
guana hurbiltzen diren emakumeak dira modu askotarikoetan baztertuta sentitzen diren emakumeak gure gizartean, ez? Orduan horregatik ez euren kezka da sentimendu hori, ez? Bazterketa hori, beraiek nahi dutena da noski pues euren bizitzei, euren egoerei garrantzia ematea, politiken erdigunean kokatzea, egotea zerbitzuak beraiei zuzenduta eta bar. Orduan hori da pues euren kezka, ez? Behar hori ere de beste emakumeekin topatzea, osea topagune importantea da etxea ere bai. Nik uste dut daudela aspektu komunak beraien artean da sentimendu hori de gu ez gaude gure gizartearen erdigunean, ez? Gu ez gaude politiken erdigunean, gu ez gaude bizitza sozialaren erdigunean, gu bazterretan gaude. Bueno, aldaketarako aukera badago, nagusiki EAJ eta EH Bilduren arteko borroka hori dagoelako, ezta? Ematen du Donostian borroka hori oso estua dala eta aldaketa emango balitz hauteskunde ondorengo hitzarmen edo akordio hoietan egongo litzatekeela klabea, batez ere Alderdi Sozialistaren emaitzetan eta Podemos udala hauteskundetara aurkezten ez danez ematen du hor leia itxiagoa dela eta foru hauteskundeetan ematen du leiak margena handiagoa izango duela, baino kasu hortan Alderdi Sozialistak eta Podemosek baldintzatu dezakete urrengo uneko gobernantza edo zein izango da, ezta? Leiaren klabe hoietan uste dut kudeaketa politikoa ez dala benetan baloratzen hauteskundeetan, eta hauteskundeetan baloratzen direla beste parametro batzuk. Ez da, klabe horretan ular daiteke 2011an Bilduk izan zituen emaitza horiek Gipuzkoan, segurazki errepika ezina direnak piko altu bat izan zalako, eta Bilduren erronka izan daiteke horiek mantentzea, EAJ-arenak horiek gaientzea diren bezala, ezta. Bueno, eszenario diferenteak egon daitezke, alde batetik EAJ-aren gobernu bat Gipuzkoan Alderdi Sozialistarekin akordio baten bitartez, mundu guztiak esaten du, beraiek ere aurre ikusten dute edo aurre ikusi dezakete, Bildu berak ere osatu dezake berriro gobernua, nik uste Bildu bilatzen ari dela Podemos bustitzea klabe horretan, baina Alderdi Sozialistarekin ere egin dezakete, egin dituzte akordioak legegintzaldi honetan, ez da, aurrekontu akordio bat egin zuten, eta, bueno, litzateke ere zer eroa izango klabe horretan. Orduan nik uste dut Alderdi Sozialista klabea dela, Podemos ez dut uste bustiko danik akordiotan ez zaiolako interesatzen, bere estrategia Espainiako hauteskunde orokorretari begira dagoelako, eta ez batzuekin eta ez besteekin akordioa egitea ez zaiolako interesatzen, baina uste dut Alderdi Sozialista klabea dela urrengo guneko horretan, ez? Eta horren besteko jaitsiera izango badu, inkestek aurrikusten dutena bezala, zaila izango zaiola urrengo gun hori nahi duen bezain beste baldintzatzea, ezta? Eta bai batekin edo bai bestearekin, bueno, bai erabaki beharko duela zeinekin busti nahi duen, ematen du norabide guztiak EAJ-aruntz bultzatzen dutela, bai Gipuzkoan eta baita Donostian ere, baina ikusi beharko dugu hori. Gut batetik udalari edo udal talde hauei ez diegu ezer eskatzen, ba gu bati bat jendeari zuzentzen garen neurrian. Osea, gu nahi duguna da bati bat jendeak pentsatzea gai honen inguruan, hausnartzea eta benetan ba ez sinestea, ba botatzen aizkigun sasi egita sasi gezur guztiak, ez nolabait. Ta zentzu hortan bai, igual, ba udal taldei eskatuko geniekena ba ez gezurra esatea. Egia esatea, benetan zer dan hau, zer dan kulturri buruzaren atzean bultzatzen nahi diren interesak, nola ari diren, ba, hainbat enpresa eta udal artean, ez, zer harreman dauden, zer negozio mugitzen nahi den horren inguruan, zerri erantzuten dion, ez, kulturri buruzak proiektu honek, ez, honek eta danak, olako evento handi guztia hauek bezala, ez. Osa, egia esan dezatela, ez? Alde hortatik hori eskatuko genuke.
Ba, gure ustean udalak jarri beharko luke feminismoa erdigunean. Hori, bueno, asko esatea da eta aldi berean ezerrez, ez? Guk uste dugu udaleko politika guztietan ikuspegi feminista txertatu behar dala. Eta batez ere, importanteak edo garrantzitsuak diren politika horietan normalean ikuspegi feminista ez dutenak. Adibidez, pues aurrekontuetan, ez? Adibidez, herrigintzan edo hirigintzan, adibidez parte hartze prozesuetan, adibidez sustapen ekonomikoan, adibidez kulturan, ez? Ikuste dugu borondate politiko argia egon behar dala eta hori demostratzen dala politika zehatzekin, ez? Pues adibidez berdintasunari zuzenduta dagoen aurrekontua igotzen, formakuntza, genero formakuntza zabaltzen, udaletxearen barrua, baina bueno, kanpora begira ere bai, eta beste eredu politikoa ere sustatuz. Daukagu udalean ere berdintasun kontseilua, gaur egun kontseilua mistoa da, hau da, gizonek parte hartu dezakete, naiz eta kontseilukide guztien iritzia kontrakoa izan. Eta esaten dudanean kontseilukide, orain arte kontseilukideak izan dira emakumeen elkarteak, entitatea, emakumeen erakundeak, naiz mugimendu feminista. Berez emakumeak, orduan gaur egun hori ez da horrela, gizonek ere parte hartu dezakete eta bueno, guk uste dugu ez dela errespetatu parte hartze kideen eta kasu honetan emakumeen iritzia. Orduan guk hori eskatzen diegu, ez? Exigitu nahi diogu pues datorren udal gobernuari, ez? Hori errespetatzea eta berreskuratzea genukan eredu hori eta noski errespetatzea eta jarraitzea babestuz ere Donostiako emakumeen etxean daukagun kogestio eredua.